Gai askotan bezala, Europako politikak kontraesan handi batean jausten dira. Aste honetan bertan, Durão Barroso, batzordeko lehendakaria, Europako Parlamentuan aurrean agertu da, enpleguari buruz hitz egiten, batzordeak langabezien aurrean daukan kezkak agertzen, baina Barroso berak eta berekin batera komisarioen kolegioa osatzen duten beste kidek Bilaren 17an erabaki dezakete milaka herritar langabezia kondenatzea hemen estatuan. Garbi dago eta salatu behar dugu, Europak ez duela industria politikarik. Momentu honetan, Europan estrategiko diren industria asko ontziola bezala edo siderurgia bezala deslokalizatze bidean daudela, deslokalizatze bidea gainera hango langileen baldintza sozialak, baldintzak ekonomikoak edo inguru baldintzak betetzen dituzten edo estandarrak betetzen dituzten herrietara, beraz dumping sozial badago, dumping ekonomiko badago eta inguru giro dumping bat ere badago. Orduan errekamatzen diogu Europako Batasunari implementatu ditzan politika industrial eraginkorrak defendatzeko Europako industria.